gainera guk gainera gipuzkoetikan beste ideia bat ere mai gainean jarri neko genuke. E, ala ber uste dugu beharrezkoa dela zerga harmonizazioan ere sakontzea. Eta hiru aldundiak ekalanean aritzea. Eta eztabaida honetan ere ezin ez dugu ahaztu gipuzkoarrentzat hain importantea den ekarpen legea. Hau ere guk ere mai gainean jarri nahi dugu. Akordio bat o akordio baten alde lan egiten ari garelako akordio on bat denontzako ona izan daitekena. Beraz, ekarpelegaren erreformare guk mai gainean jartzen dugu eztabaida honetan guretzakore ere premiazko kontua delako.